Guretzako, Mikelatsen aritzen garenentzako, Mikelatz dantza talde bat baino gehiago da. Lagun taldea da, baina edonori irekia, egunetik egunera jende berria hartzen duena. Batzuk etorri, beste batzuk joan, baina nortasuna mantenduz. Eta ezin ditugu ahaztu urte hauetan guztietan zehar beren laguntza eskaini diguten lagun guztiak. Mila esker jantziak egiten egon zareten guztioi. Mila esker ere dantzari egunetan laguntzen egon zareten guztioi. Gure ikuskizunetan muntatzen ibili zareten guztioi. Kotxeekin eraman eta ekartzen ibili zareten guraso eta lagunei, gurekin aritu zareten musikariei, eta batez ere, gurekin dantzatu duzuen dantzariak eta beste taldetatik etorritako dantzariei.
Eta nola ez, gure emanaldietan ikusle moduan agertu zaretenoi. Zuei guztiei, mila esker. Zuentzako gure azken dantza, zuentzako agurra.